Hemen ditugu Sabina Endara eta Xabier Arluxet, biak dira bizi kolektiboko kideak. Bizi kolektiboak bigarren aldia du, jakin jardun aldia hauetan parte hartzen duela. Orain dela 3 urte ere Xabier hemen izan genuen. Bueno, bizi mugimenduak egoitza Baionan du, eta mugimendu altermundista gisa definitzen du bere burua. Eta altermundista izate horretan, horre alternatibaren berri edo kokapenaren berri ematen digu, baina ekologiari eta ingurumen justiziari eta ekologiak sortzen, krisi ekologikoak eta klimatikoak sortutako, eratorritako arazo sozialei, hainbat erantzun praktiko, militantziatik eta kalean egotetik eta bai diskursotik eta bai egitetik harilkatzen dituzte. Eta, bien artean emango digute hitzaldia, eta honako izenburu hau jarri diote, larrialdi klimatikoa, metamorfosi ekologiko, eta justizia sozialaren aritik borrokatzen. Hau da, eraldaketa ekologikotik eta justizia soziala erdigunean jarrita. Nahi duzunen? Atxaldeon deneri. Mila esker bizi elkarteari gomita luzaturik. Beraz, bi bozetan eginen dugun lekukotasun honetan, 3 ardatz jorratuko ditugu. Beraz, lehenik klimaren arloan justizia sozialaren aritik ari den bizi mugimenduaren ezaugarrien aurkezpena. Bigarrenik, iparaldean, udaletxeen eta lurralde mailan bizi mugimenduak tokiko hautetxiekiko daraman lan bereziaren ezaugarriak. Eta hirugarrenik, Ipar Euskal Herriak dituen berotegi efektu gasen emisioen iturri nagusiena den garraioen arloan, biziren lan egiteko moldei buruzko hausnarketa bat. Beraz, zer da bizi, lehenik. Bizi 2009an sortu zen, Ipar Euskal Herrian, eta aldaketa klimatikoaren kontra borrokatzeko. Arazo hau borroka guzien ama gisa identifikatu dugu. Beste guziak balditzatzen dituen borroka gisa, demokrazia, bakea, justizia soziala, eskubideen berdintasuna, pobretasunaren kontrako borroka eta abar. Harrigarria da, hain denbora laburrean eta hasierako militante talde tipi batek bultzaturik lortu den ekintza maila. Gaur egun 700 bazkide gira, eta estimatzen da laurden bat hau bizi edo belarri prest dela elkartean. Beraz, ezaugarri nagusiak, gure ezaugarri nagusiak, erronka klimatikoa eta justizia soziala lotzen ditugu. Guretako ekologia krisiak ertxiki lotuak dira ekonomia eredu batekin, aipatu duena, kapitalismoa, aipatu duzuna. Eredu horrek beti labazi gehiago bilatzen ditu, gutiengo tipi batentzat, planetaren kaltetan beti. Lurraren mugak zartarazten ditu. Ondorioz, lurreko bizi baldintzak zalantzan ezartzen dira. Aberatzen eta pobrean arteko desberdintasunak handitzen ari dira gero eta gehiago. Guk beste eredu bat eraiki nahi dugu. Diendartea eta planeta errespetatzen dituena. Bi logika desberdin badira, eta guk erakutsi nahi dugu beste mundu bat posible dela eta abian dela. Alternatiba hainitz abiatuak dira eta erakargarriak dira. Zorion iturri izan daitezke. Bai? Beraz, bortizkeriarik gabeko mugimendua da. Eran nahi du desobedentzia zibila erabiltzen dugula, baina bortizkeriarik eza deliberatuaren eredua segituz, guk pentsatzen dugu, estrategikoki, gehiago irabazten dela bortizkeriari erabilik gabe. Beraz gure elkarteak bortizkeriarik eza sustatzen dugu, Ipar Euskal Herrian eta frantses estatu osoan. Beraz, ikusten duzuen bezala, argazkietan,
Entxeatzen gara beti ekintza originalak eta umoretsuak egiten. Umorea tresna gisa baliatzen dugu, eta fama guzizona ekarri digu jendartean. Hor ikusten duzue miarritze, ama Virginalen irudia, eta Baiona miarritze ere azpian, bizikleta bide faltsu bat eginez bizikletez. Diendearen arreta pizten dugu, baina mezu argi baten pasarazteko. Beti kanpaina landua izan behar da. Mamia eta itxura lantzen ditugu beti. Aldi berean, bertako eta munduko mailako ekimenak lotzen ditugu. 2009ko Kopenhageko gailurraren kadietara, nazioarteko mobilizazioen testu inguruan sortu zen bizi. Eta hastapenetik loturak izan ditugu nazioarteko plataforma guziekin. Baina argi da gure ekintza Ipar Euskal Herria dela, gure komunikazio guzia elebiduna da, euskaraz eta frantsesez. Tokiko gaiak lantzen ditugu, adibidez, transizio ekologikoaren bultzatzeko lan garatzitsuak eramaten ditugu, udaletxekin. 2014an hasi ginen, eta duela gutxi, 2008an metamorfosi ekologikoaren ituna izenpetu dugu hautetxi guziekin. Guziekin ez, eranen dugu gero. Horra. Beraz, guk salatu eta proposatzen dugu. Entzuten alda elkarte edo pertsona batzuk beti denen kontra direla. Baina bizi beti aditu da salaketak egiten, baita ere diagnostiko kritikoak egiten. Aldi berean, aterabideak eta bestelako bide zahatzak proposatzen, alternatibak proposatzen. Bizik formakuntzak ere altolatzen ditu, eta beti ekimenak bultzatzen. Adibidez, bizikletako bideak eskaz dira, miarritze angelu Baiona idi ere mutan, BAB denzen dena. Egoera hori fermuki salatzen dugu, baina aldi berean txostenak egiten ditugu agintariei aterabideak proposatzeko. Horregatik erraiten dugu erradikalak garela, baita ere pragmatikoak. Erradikalak salatzen dugulako, eta pragmatikoak gauzen aldatzeko neurriak proposatzen ditugulako. Gero, gure lan manerak aipatuko ditut. Beraz, gure ekintzak beti estrategia batean barnean kokatzen dira, eta pentsatuak dira publikoa sentsibilizatzeko, eta justut prentsa mugiarazteko. Ekintzak erakargiak izateko pentsatuak dira, umoretsuak eta eraginkorrak. Sakonki prestatzen ditugu, eta bilkura batzuetan badugu funtzionamendu berezi bat. Demokrazia, parte hartzea, erabakitzeko ernetasuna batzen ditugu. Gure bilkurak beti tenorez hasten dira, eta tenorez bukatzen dira. Parte hartuko dutenai gai zerrenda bidatzen diegu, eta pertan zehaztua da zenbat minutu pasatuko ditugun gai bakotzaren lantzeko. Gero bada animatzaile bat, mediatzaile bat, bilkurak udatzen duena, eta hitza banatzen du. Keinu batzuk erabiltzen ditugu, hor dira argazkian, ados, ez ados, hitz hartzea eskua erekin, eta aintzinatzeko hori egiten dugu. Gure bilkurak beti biziki sakonak dira, baita ere besta egiten badakigu, eta elgarrekin denbora goxoa pasatzen dugu giro honean. Biziden lan osoa ez dugu dena aurkeztuko, beraz, 4 arlo hartu ditugu. Hor ikusten duzuen bezala, eskualeritik kanpo ibiltzen den mugimendu bat sortu dugu, alternatiba. Alternatiba jendartearen mobilizazio prozesu bat da, eta da aldaketa klimatikoaren desafioari buru egiteko.
Lehen alternatiba erriska 2013an eginda Baionan. Honek proposamen hainitz agedian eman ditu. Adibidez, eguneroko bizian jakiteko zer egin, klima arazoa areagotu gabe ongi bizitzeko. Proposamen praktikoak, tailerak, mintzaldiak, eta geroztik, 150 erriska izan dira Europan eta munduan zehar. Eta bi bizikleta itzuli klima aldaketaren gaia gehiago ezagurazteko egin dira ere Europa mailan. Bigarren arlo bat, beraz, hor ikusten dituzu argazkietan, bortizkeria gabeko elkarte bat sortu da Frantzian, ANV COP21, Action Non Violente COP21. Elkarte horrekin, potreten kampaina, argazkien kampaina eraman dugu, Macronen politikaren salatzeko, ingurumenari dagokionez. Macron lehendakariak klimaren txapeldun gisa orkesten da, bainan, bainan Frantzian gutxi egiten du klimaren alde. Beraz, horren salatzeko, bere potreta, bere argazkia, kentzen dugu udaletxetatik. Eta leku huts bat utziz, erakusten dugu bere politikaren hutsa. Horrek erakutsi nahi du Macronen politika itxurazkoa dela bakarrik. Orotarat, 128 potret edo argazki kendu ditugu Frantzia mailan, eta batzuk berriz erakutsi ditugu, buruz behiti, G7 kadietara. Kusten duzen bezala. Atxiloketa hainitz izan dira, eta militante hainitz hauzitan dira, horrengatik. 5 urteko presondegi zigorra eta 50.000 euroko isuna arriskatzen dute. Baina, kampainak oiarzun handia ukandu Frantzia mailan eta munduko prentsan ere. Segitzen dugu, beraz gure proiektu potoloarekin, eskualerri buru diabe. Gure ustez, beste mundu baten eraikitzeko, mundializazioari aurre egiteko, maila egokiena da gure lujaldea. Lujalde buru diabeak behar ditugu, baina hala ere elgarrekin lotuak. Proiektu bat diseinatzen ari gira buru diabetza handitzeko ere mu desberdinetan, aipatu duzun bezala, elikadura, energia, zaborren kudeaketa, kultura, eta hainbertze ardatz. Proiektu hau jende hainitzekin landu dugu, eta osatzen ari gira, ez da bukatua. Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian, dinamika berezi bat badugu, eta baliatzen aldugu laborategi gisa, gauza berri batzuen eraikitzeko. Gero, transizioa beraz gure hautetxiekin. 2014an abiatu zen udal hauteskundeekin eta beste urrats bat egin dugu joan den urtean. Hauzapezak, alkateak eta beren taldeak berriz hautatu ditugulako. Tresnak usabat egin genuen udalen mailan, klima energia saileko politikan zer egiten ahalden azaltzeko, aiei azaltzeko. Hainbat arlotan, hirigintza, mugikortasuna, energia, eraikuntzak, laborantza, ekonomia, kontsumoeko arduratsua, zaborak. Hauteskundeak aintzin, hautagai gehienek engaiamendu batzuk hartu zituzten. Hor ikusten dituzu engaiamenduak tiki-tiki, me dira zazpi gai nagusi, aipatu ditudanak. Eta hor begiratzen dugu nola bete duten haien hitza. Eta 2008an bultzatu duguna, Ipar Euskal Herriaren metamorfosi ekologikoaren aldeko ituna deitu dugu. Eta kanpaina, behor lehen urtea da, adigira hautetxiekin lan egiten. Gero, beraz beti gure ekin zen argazki batzu. Klima aldaketa larritzen ari da, eta borroka ez da inoiz irabazia. Baina biltzen ditugu jende gero eta gehiago, kontzienteagoak. Eta segur gara bizik bere partea egin duela horretarako. Ipar Euskal Herrian bereziki, bai eta Frantzian.
jendeari erakusten diogu zerbait egiten ahaldera, atera bideak badiela, ez dela etxitu behar. Horra, nire partea, beraz bigarrenik, aipatu dutan lana utitxeekin, udaletxeekin, Xabirek zehaztuko du gehiago. Beraz, atal bat eta lan egiteko molde bat dut pixkat leho gutxitan presentatuko. Ideia da erakusterat militantziak eta gauzen aldatzeko, ekiteko ein ezberdinak badirela, eta bat da bizik eraman duena, Sabinek aipatu duena, da herriko etxeetako, udaletxeetako mailan, larrialdi klimatikoa eta jorratzeko bideak gauzatzeko parada hori nola baliatzea ikusi du bizik. Orduan, presentatzen dauzet labur bilduz Ipar Euskal Herriaren testu ingurua, eta gero 2014an egin den lana, eta 2008an jakin dezazuen ze mailatan ere saiatzen giren eraginkortasuna lortzen aldaketa klimatikoa borrokatzeko lurralde mailan badirelako ere, naiz eta nazioarte mailan egiten diren estatu akordioak, Pariseko COP eta holako elementuak, lurraldean badira tresna batzu, eta nola tresna horiek ez diran zuzenean herritarren esku, baina bitartekariak diren hautetxien bidez, nola aktibatu tresna horiek presentatzeko xedea da, 5 minutaz presentatzeko xedea da. Ipar Euskal Herria da 3.000 biztanleko lurraldea, Euskal Herriko 3 probintziek osatzen dute, 158 udaletxe badira, eta duela 2017ko urtarrilaren lehenetik geroz, 158 udaletxe horiek baute lehen instituzio bat, azken finan Ipar Euskal Herria ordezkatzen duena, eta 158 udaletxe horiek biltzen dituen mankomunitate bat, deitzen dugunaguk, hirigune elkargoa. Ideia da, orduan, testu inguru hortan, ze tresna badute udaletxek eta mankomunitateak, bai, lege ideala aldaketa klimatikoa borrokatzeko edo klima lege amestua, orai azken garaietan aipatu dena etorri aurretik, eta tamalez etortzekotan zen klima legea ere gaur egun ez da bat ere behar zen eraginkortasunarekin, anartean diren tresnak eta diren tokian nola aktibarazi egoera alde oneruntz bultzatzeko. Hori da xedea, eta egin den desmartxa zehaztuko dautzugu, beraz, 2014an izan diren udaletxetako hauteskundeen karietara, eta 2008an ere berritu diren hauteskundeen karietara. Idea bat ukaiteko, eta hori kontuan hartu behar da, hauteskundeen karietara, 158 udaletxetan zerrendak aurkezten dira. Erran nahi du, hainbat herritar implikatzen direla, eta horrek ordezkatzen ororen buru aterako direla hortik, 2000 pasa hautetxi, baina garaietan, hauteskundeen garaian, milaka dira herritarrak, zerrenda ezberdinak baitirelako herri bakoitzarentzat, aktibatuko dira, mobilizatuko direna, eta hor dugu aurkeztuko, bizik nola momentu horietan, aldaketa klimatikoaren gaia erdigunean ezartzen duen, eta herritar horiei beren gogoetak egiten dituztelarik udaletxan ze egingo dugu, ze lehentasun emango dugu, aldaketa klimatikoaren jorratzeko moldeak eta tresnak presentatzen dituen. Horiekola, 2014ko ezaugarria, Sabinek aipatu dituen elementu batzu, izan zen tresnak utxa bat, garai hartako legediak onartzen zituen elementu guztiak aktibatuz geroz, 53 neurrirekin, zehatzak, 13 arlotan zirenak, eta plantan emana izan zen, eta aurkeztua izan zen udaletxe guziei, eta zerrenda guziei. Eta ideia zen, hortik landa, haiek integratzea engaiamendu moduan, eta beren programetan ere, tresna kutsa horietako hainbat neurri. 30 herri, udaletxe, 158etarik, hola da, engaiatua agertu ziren hauteskundetarik landa, eta 30 udaletxe horiek ordezkatzen zuten Ipar Euskal Herriaren 175 biztanlegoaren ikuspuntutik. Eta noski, egin dena da, lehenbizik baikorki ikusi erdigunan ezagri delako aldaketa klimatikoaren gaia, baina ez da hortan gelditu bakarrik 2014ko argazki hori saiatu dena da, ondoko 6 urtetan jarraipen bat egitera, ikusteko hitzetarik ekintzetara nola deklinatzen zen. Hor, tamalez,
konturatu gira asko udaletxek ohitura zutela egin batean engaiatzera, baina ez jarraipen herritarrik ukaitera, eta jarraipen herritarraren ondorioa izan da, 3 txosten egin direla, PK informazioak biltzeko, nola gauzatu zituzten, hartu zituzten hitzak, eta hor, txostenen ondorioa izan da, tresnakutxan hartu zituzten neurrietan, gutxienez, ez dela behar deneinerat aurreratu, eta azken finean hartu zituzten engaiamenduak bataz beste balin bazen 53 neurrietarik 13ko bat edolako zerbait, haien erdiak aurrerara zituztela behar zen neurrian. Hots, ohartu gira, 6 urteko esperientziarekin, naizta txostenak egin 3 agintaldian, naizta herritar presentzia segurtatu hauteskunden garaian, baina gero bilerak eginez eta dena, ez dela errez hori ezartzea erdikunean. Beraz, gabe txarrago denez, erabaki dugu, 2008an berriz gaia zentroan ezartzera, jakinez legediak aurreratu zirela, larrialdi klimatikoa txartuz joan dela, eta ordean 2008ko hauteskundeentzat erabakia izan da, ez tresnakutxa bat emaitera neurri batzu hartzen ditu eta besteak ito, baina metamorfosi ekologikoaren ituna proposatzera. Zer nahi du, 7 arlotan, eta aipatu direnak lehenago, mugikortasunetik energiara, elikaduratik pasatuz tokiko ekonomiara, eta nola egin udaletxeetan kargu hartuko zuten zerrendak, engaiatzerat edozein erabaki hartuko zutelarik aintzat hartzera 7 arloietako ondorioak eta lehentasunak edozein arlotan. Ez egitera, nik hartu dut mugikortasunaren zat engaiamendu bat, bizikleta bide bat egitera. Eta hori egin dut, eta beste guztiak, kitxo ez, nik mugikortasunaren arloan, datorren 6 urteetan, hartuko dut engaiamendu bat, lehentasuna emaitea autoaren alternatiba guziei. Eta hori aintzat hartzea erabaki guztietan. Piskat filosofia hori aldatzeko sedea izan da, metamorfosiaren dituna antolatu delarik, kanpaina berezia eginda, zerrenda aurkeztuz, eta martxa berezi bat eginda Mauletik Baionaraino joan dena dokumentu horren premia eta aurkezteko, ororen buru 56 udaletxe engaiatuak ditugu orai, datorren 6 urteentzat, Ipar Euskal Herriaren biztanlegoaren 72% ordezkatzen dute, herria handi batzu ez direlako engaiatua egon azken finean, eta orai plantan emaiten duguna da, horren gauzatzeko eta horren ikusteko, azken 6 urtetako esperientziaren aritik, ze egin behar diren neurri berri batzu plantan emaiten ditugu. Begirale sare bat antolatu da, herri ezberdinetan berekatzen dute jarraipen lan horren egiteko sedea, eta ikusteko nola hartzen diren neurriak koherentzia baduten itunarekin edo ez. Kultural, nola egiten da, konturatu gira gai hori, ez dela oraino egunerokotasunan sartua, bai herritarrentzat eta bai hautetsientzat, eta nola egin hartu diren engaiamendu ezberdin horiek, izaiteko horre presentzia bat, eta horregatik aldizkari batera antolatzen da numerikoa, eta banatzen duguna, eta utziko izkizu eguna hola, hainbat aletan, herri ezberdinetan ikusteko, hartu diren hitzetarik, ekintzetara zonbat aurrera pauso ongi egin diren, edo ez, ze informazio praktiko kaiten aldiren, urgunago joaiteko, eta hori egina da, frantsesez eta euskeraz, eta datorren 6 urtetan, urtean 5 edo 6 alerekin, gaia zentroan atxikitzeko, ez? Eta bukatzeko, orai egingo dugu lehen txostena, azaroari buruz bagoaz, lehen bilan bat egiteko, COVID garaiak ez gaitu lagundu, bazen berritasun bat aurten zen, itunaren 7 gaientzat, ukaitera aditu 7 hitzaldi, Ipar Euskal Herriko gune ezberdinetan, hautetsiak gomitatuz, hautetsiak dituzten diru laguntza bereziak ere aktibatuz erresteko antolakuntza hori, eta zen 7 hitzaldi, 7 gai, itunan diren 7 gaiak, 7 gune, eta 7 aditu eta aritu uztartuz, hori ere erresteko. Dena prezen, baina etxeratzen manu eta olako elementuek, momentoz atzeratu dute tresna hori, baina ideia da, hobetzea eta datorren 6 urtetan gaia zentroan atxikitza eta hautetsiak aktibo atxikitza gai horietan engaiamenduek eraldaketa konkretua sor dezaten udaletxetan. Gutxi bera, hortan giragu, momentukotz, dokumentua ikusiko duzu, utziko ditugu paketak bukaeran, baina horrek emaiten dugu gutxi bera ze saiakera emaiten ditugun,
eskala hortan diren tresnak ere aktibatzeko, eta udaletxetan hartzen diren neurriek aldaketa klimatikoaren iturria diren berotegiko efektuzko gazen isurketak alden neurrian txipi ditzaten, eta lehengo praktikak saiestu ditzaten beste eredu batzu segituz. Hala, edibidea horrentzat, eta gero. Eta bukatzeko, hirugarren partean, denbora 5 minutu. Beraz, adibide batzu hartuko ditut garraioen arloan, zer egiten dugun. Prezeski, BAB inguruan ekintzak egiten dira, BAB, beraz, Miarritzen gero Baiona hiri eremuan. Berriz izoz mendia ipatuko dut, bizatiak. Autozko joan etorriek ipar eskualegia eta mundu mailan nahasmendu klimatikoa eragiten dute, Miarritzean gero Baionan bezala. Eta bizik azken urteetan eraman duen lanak garraio bide alternatiboen aintzinan emaiteko, ezin da mugatu ekintza horiei bakarrik. Beraz, hauek izoz mendiaren punta usatzen dute, baina azpian, aipatu duen bezala Xabierrek, sinauji lana gordetzen da. Militanteek proposamen hainitz egiten dituzte hautetxiekin edo teknikariekin, hirien teknikariekin, bilkura batzuekin, lekuaren gainera egiten ditugu ere bisitak, eta lan eta ekintza horiek guziak batzen dituen estrategiaren etengabeko lantzeaz osatua dugu gure lana. Etxempo hainitz, beraz, hautatu ditugu bi. Baiona aldean trambus linea bat idekida 2019an. Eta hor, garraio bide alternatiboen aldeko talde bat berriz aktibatu zen bizin. Ikusiz, obreetan, bizikleten zat ezela antolaketa bat pentsatua izan. Penarekin oartu ginen hortaz, eta denbora galtzea ere. Diru kupuru handiak inbertitu dizidelarik eta bide osoak berriz egin zituzten, me bizikletari pentsatu gabe. Mugikortasunen sindikatuak eta erabaikaitzaile ziren hautsetxeak ez zuten aukera baliatu hori egiteko. Beraz, hor ikusi ditugun ekintzak bizikleterekin, bizikleta irautzak, tintatzeko ere lurrean, hor egin dira ekintza hainitz. Eta gainera hori guztia ilegaltasun handian egin zen. Frantzian bada ingurumen kodea bat, eta 1996ko artikulu bat urratzen dute. Beraz badugu 25 edo 30 urteren beranta. Alta, jandugun bezala, 2009-tik bizi, jotake aritzen da inkestak, proposamenak, defentsa bilkurak egiten, beraz, udalekin, gero badugu ere departamendua, diputazioaren tipiagoa da, departamendua guretzat, kantonamendua jaten dugu, edo garraioen sindikatuarekin ere proposamenak egiten ditugu. Eta ere hor dokumento ofizialen eraikitzean gure iritziak ekartzen ditugu. Badira mugikortasun planak, bizikleta planak edo hiribidaien planak bozkatua direnak gure hirigune elkargoan. Elkarteak fase honetatik ondorio bat ateratu zuen. Erri mobilizazioek osatzen duten indar harremena atxiki gabe, garraio bide alternatiboek beren premia galtzen dute. Horrek erran nahi du, hautetxien solasetan lehentasunetarik ateratzen direla. Azken adibite batzu, aipatzen alditut. Beraz, azken 3 urte hauetan, Baionako txirindola bizikleta eta ilejaren proposamen lanarekin batera, fruitu ugari eman ditu. Baionan bereziki, Marechal Soult etorbidea bizikleta autobusa bidearen itzulera lortu dugu. 2 bizikleta bide berriak, Alepolmi edo Zupiliaren erdigunearekin lotzen duena, beti Baionan. Eta ere, marxandiren beste proiektu batzu,
eta herriko etxearen partez mugikortasun eztien inguruko herritaren kontsultatzeari buruzko beste jarrera bat lortu dugu. Eta bigarren Trambuseko linea, joan den apirilean ideki da, eta hor proiektu hortan bizikleta kontuan hartua izan zen, ez lehen linean bezala. Beraz, lortzen ditugu gauz batzu. Eta hor, azken berriak, mugikortasunen sindikatuak, lehendakariak konpromisoa hartu du BAB etorbidea zarkatzen du Miarritzean Gelu Baiona, eta urtez galdetzen dugun bizikleta bidea, berrikitan jakin dugu estudio bat hasiko zuela hilairetik goiti. Horra, pausu txikiak lortzen ditugu. Segitzeko eman ditugun adibide eta metodo ezberdinak bizik antolatzen duen klima egonaldian, elduden hastean guk ere badugu formakuntza haste bat, beraz pausatuko dut afitxa kanpoan. Haste osoan segitzen ditugu, sakontzen ditugu metodoak eta formakuntzak biziden mugimenduan, eta bukatzeko etxeratze garaiko ekoizpen bat atsemanen duzue ere kanpoan mainan, bi hizkuntzetan, frantsez eta eskualaz, eta horrekin bukatzen dut, eta etorkizuna hemen balitz. Baikortasunez betea. Bai, baikortasunez betea. Mila esker. Inor galderarik edo badu? Ni galdera bat, metamorfosi hitza zergatik, ez jakintasunetik galdetzen dute, bizik sortu hautatutako hitz bada, eta zer, nola definituko zenukete? Osa, transizioa da, desazkundea da, eraldaketa da, zer esan nahi du metamorfosiak? Gogo eta etorri zen, transizio hitza berez funtsezela nola pasatu fosil erregaietan dependentzia duen eta aldaketa klimatikoa testu ingurua duen herri batetik nola pasa fosilatik independente den herri batera eta aldaketa klimatikoari egokitzen den herri batera. Hitzak berez bazuen bere indarra, baina saltsa guztietan sartu da, eta transizioa bilakatzen zen berdez pintatzeko elementu bat, eta gogoetan sakonduz gero, eginen transizioa nornaik erabiltzen duen une honetan, berdin elementu bat berdena gehiago ikusi, ez denez eraldatu eta gure egiteko moldeak, eta ez berdez pintatzen duzularik beti segituko duzu arraren moduan bizitzen. Aldiz, metamorfosia zen, eraldatu gure egiteko moldeak, eta ikusi zeinek gure bizibaldintzak lurralde honetan nola egin aldaketa klimatikoa aintzat hartzeko, orokorki, eta ez da pintura batekin gelditzen den elementua, zen eraldatu eta arretik pinpilin pausara pasatzeko metamorfosiaren irudi hori beste batzuk garatu dute, baina gure gogoetarekin hobekiago etortzen zen, transizio hitza hortarik pixkat ezberdintzeko eta metamorfosiaren indar hori ere gure ganat hartzeko gogoeta zela gure bizitzeko baldintzak eta moldeak berriz ikustea eta molde bat atxemaita albezain batek gozatzeko para daukantzezan alternatiba horiek badutelako beren eraginkortasuna eta erakargarritasuna eta gure lana zen hortan hori plazaratzea. Metamorfosia sentsu hortan pasatu da. Hemen pare bat galdera. Eskerrik asko, niri asko gustatu zaitzuen aurkezpena, eskerrik asko antolatzailei ere gizarte mugimenduen, baina batez ere iparraldeko ikuspegia eta ekintzak hemen entzuteko eta ezagutzeko aukera emateagatik. Nik bi galdera edo bi, ez dakit, bata da, zer izan da errezen zuentzako udal txikiekin lan egitea? Baionako hainbat adibide jarri dituzulako, nik nire esperientzia daukat, ordu jakin nahi nuen, zeuena eta ia
ez dakit gomendiorik edo arrakastatxoa izan den adibiderik partekatzeko daukazuen. Eta bigarrena burura etorri zait litigio klimatikoak, edo ez dakit hitz hori, baina epaitegietan orain gertatzen ari diren erabakiak, eta orain dela gitxi ikusi genuen Frantziko gobernuaren kontrako epai bat, sententzia bat, non esaten zuen ez zela konpromiso klimatikoa ez zela nahikoa, eta orduan jakin nahi nuenia horren segida jarraipena egin duzuen, hango taldeekin edo iritziren bat daukazuen horren inguruan. Esker. Hor badituzu, beraz ni xaran bizi naiz eta ari naiz nire herrian irritiki bat da. Eta nola egiten dugu autotxiekin, berenik zengira ostatuetan eta gero bilkura galdetzen eta beti tresente izan eta galderak pausatu eta erriko etxean ibili askotan, nik hola egiten dut eta ez ditut bilkura formalak beti galdetzen, ezin da badute haien lana eta erritikietan ez da posible, beraz badakite nor naizen eta tresnak ekartzen ditut. Orain baditut mezu batzu, nola egiten aldugun, hor adidida biziketa bideak asmatzen, xaran, eta zuk badituzu tresnak eta legearen aldetik autetxiek ez dituzte legeak ere ezagutzen. Autetxiek ez dira formatuak erritikietan. Beraz, erritikietan hola pasatzen da, informalki askotan. Baionako adibidea. Eta oroak, edo zen gizaz, da 158 erriko etxe ditugunez, Siberotik lapur dira, basen Nafarroan erdian, badira erdiak 70, eta neurriak oso izaiten alda 50.000 biztanleko erriko etxe bat, baina beste batzu 200koa, eta sare lana, albezain urbila ukaitea bitartekariak, eta horregatik begirale sarea da ideia da, erri bakotxan ukaitera, ez du beti lortzen, baina auzokoa balin bada ere, eta udaletxekin badira medio klasikoak pundua egiteko txostena osatzeko momentuan emaiten dizkiguten erantzunak, e-mail formal batekin bidez joaiten dira, baina gero badira, deiak egiten dituztena auzoko erritarrek, udaletxarekin jarraipen hori egiteko, lortu duzu mezu bat, osatu dituzu erantzunak, eta hori gauzatzeko gan, eta tresna berri bat orai ematen duguna, hau da, emaiten dituela adibide onak egin dute hiri honetan, txipia da, baina lortu du egiten, eta zuk ez duzu lortzen. Eta nola egin, esperientzak hartu, udaletxe handi batzuk egin dute, euskal monetaren erabiltzeko konpromiso hartu, txipi batzuk dudak bazituzten gure eskualdean, baina hartu gira beste Siberoan bazutela egin zutela, ni basen Nafarrotik banator. Orduan, da esperientza partekatzearekin lortzen da, dinamika baiko hori egiten, eta ideia da gauzatzea, errestea, eta gaizki dualarik hori erakustea, baina harremanak ezberdinak dira, handi eta txipien artean, baina biterkatzen ditugu urbiltzeko moldeak, ez? Eta bestea, litigio klimatikoa, frantses estatuak ez dituela bere lege, klima legearekin, bere estatuak dituen tresna ofizialek dute harakatu lege horren ondorioak zein zanen ziren, eta hartzen dira, lege hori baldin eta ofizializatzen badute eta horren azken ikutsuak ari dira egiten, ez duela frantses estatuak 2015an kopo 21aren izenpetzean hartu zituen engaiamenduen gauzatzeko baldintzarik ukaren. Horai badira arlo hortan ere, estatu mailan herritarrek eta hainbat erakundek auzipetzen dute frantses estatua ez duelako aintzat hartzen aldaketa klimatikoaren kontra eman behar diren neurri horiek ez dituelako aski eraginkorrak hartzen. Bizik deklinatu duena da, udaletxeek ez dut, eta berritasun bada biarritzeko kasuan, udaletxeek ere lege batzu, duela 25 urte hor diren lege batzu ez dituzte respetatzen, eran nahi du, edozein bide berriz antolatzen duzularik, duela 25 urteko lege bada, behartu azinela autoari alternatiba bat eskaintzea. Baldintza fisikoek eta onartzen duten neurrian, ez formato bat, baina neurri bat erakustea. Eta hori zen poliki-poliki ideia, lege horren bidez, eraldatzea lurraldeko bide guzien formatua
apurka sartuz, ja lanak egingo dituzu bideo honetan, alternatiba bat eskaini garraio bideo alternatiboi. Eta hori ez dute respetatzen, batzuk ezakitelako, beste batzuk badakite, baina herritarrak ez dira aski goiz iratzartzen erraiteko hemen ez duzu egin, eta behin legearen urratzea pasatu halin bada, legalki lege urratzea onartua da. Eta olako lan maila ezberdinetan egin diren lanak dira, bizik deklinatu du hori garraioaren arloan hasteko lehen aldikotz udaletxe bati eganez bilerak egin ditugu eta dena, baina zure zerbitzuak ez dute errespetatu hori, tribunal administratibora emango dugu elementu bat, eta poliki gauza desblokatu da. Udaletxeak Biarritzeko kasua zen, ohartu da, auraiko auzapezak errandu, bai, aurreko zerbitzuek eta aurreko gehiengoak etzuela onartu, etzuela legea errespetatu, eta oraik ongi egingo zutela, alternatiba eskainduko zutela, biziketaren zat, eta hola. Ezen bi galdera? Bami esker. Dokumentuak bukaeran dutziko ditugu. Hartu lasai, baina nutziko ditugu.